Arrantzaleak, enbarkatzera badaukaguz hemen Pasajes eta Bermeozen lanpostu batzuk, 48 bakarrik, patroia 500 edo 200eko GT, titulazioa eduki behar dau, gero lehenengo ofiziala, engrasadorea izango da, berdina ez dakit, 200 edo 300, kabaioko potentzia titula eduki behar dau, eta gero marineroak ere bai, kozineroren tituloa bakarrik behar da, zergatik eta pabelloi britanikoa da, orduan, kozineroren tituloa, beharrezkoa da eukitea hygieneko, online kurso bat, 30 uste dut euro kostatzen dauela, edo 30 minutu, baina, bueno, soldata iz dire. 6700, patroiak, 300 euro gero ez, euro seguridad soziala osatzeko, orduan guztira 7000, lehenengo ofiziala, uste dut, 4700, eta gero beste 300 seguridad soziala, totala 5000, gero motorman engrasadora daukagu, 4000 euro eta 300, uste dut 4300 edo 4500, ez, galdetu, kontaktatu kantinaren bulegoa, zer eta, 32 lanpostuak zarratzen ari gera, 8 itsasontzi dira, itsasontzi guzti honek dire seguritatezko itsasontziak, eta orduan, egon behar dira hemen, Bermeo eta Pasaiako pasea edukiko dugu, eta gero ingelesa oso garrantzitsua da, subscribe, like, eta gero marineroak eduki behar dute, adibidez, este, hirurehun ez, 3750 uste dut, eta gero, 300 seguridad soziala edo 3445 eta 300 seguridad soziala, eta gero kontratuak izango dira itsasontzi guztietan, izango dira hilabete bi itsasontzietan, gero hilabete bat etxean, eta orduan rotazioa egingo dugu, 32, tripulazio edukiko dugu, eta beste, bai, 32, eta gero beste 16 etxean, orduan guztira 48 lanpostuak edukiko dugu, atzo, atera da proiektu hau, eta ia, orduan, atzo ere zarratzen badugu, lanpostu eta rotazio guztietan, mesedez, pasatu WhatsAppeko grupo guztietan, eta eskerrik asko zure denboragatik, pasaje eta Bermeo izango dira baseak, eta arrantzale guztiek gura baduzue lanpostu honek, mesedez ingelesa, ikasi eta kontaktatu kantinari. Eskerrik asko.